Bueno, kaixo bikoite. Hola, Zelan gabe. Ondo? Aina. Ondo, bai. Bueno, mijo lezagugu eta leza... Ni izar. Leza abizena. Odriozola. Odriozola. Bueno, eskerrik asko. Etortzeagatik lehenengo. Bai. Zeuri gobidatzea. Zu ondagutagaz. Ni ondarrutarra bai, baina batu nahi zein dut. Ni bergarakua. Bergarakua. Eta filosofiako maistera egiten zabizia, baina zenbat gauza egin duzuen biak unibertsitatetik kanpo. Bueno, hasteko zergatik filosofia. Gaur oso leku ezberdinetik. Hala, 18 urterekin aukeratu genuenean, uste dut pixkatez asignatura gustatzen zitzaigulako, gero nahiko, nibentzat nahiko idealistia nintzen, de haber zer egiaren bila, da pomolako kontu romantiko, de tal, da gero nantzesara, bueno, pixkat aldatzen da. Baina filosofia ez gaitik, pentsatu behar dugulako, ez nola bizi nahi dugun, eta zer egoeratan gauden gaur egun. Bueno, ne zugatik dakit kontu batzu, lego esango ditugu. Onak. Eta, bueno, nik neukan zalantza historia edo filosofia ikasi, hasi nintzen ikasten historia, baina jaten gustau, orduan pasau nintzen filosofiara, nahiz eta jakin ez dagoela lan asko gero urtetzen zarian behin karreratik, nahi nebanin hori, nire gustatzen jaten pentsatzea, hausnartzea, eta horren zaren, bueno, filosofia ingot eta gerokuak. Zer eskubitu duzue filosofiari esker? Nik lehenengo xoka horrela egia absolutu ez dela existitzen. Horren niri krak bat egin zidan buruan, bai. Hasi du dien ez, bazegoela hor zerbait, behintzat objektiboa izan behar zuena, guzti hori izan behar zuena, da, de repente, realitatea eraikuntza sozialen teoriak eta hortara horbiltzen azte zarenean, horiek ja, burua aldatzen dizute. Eta filosofo eta pentsalari asko dela, beti ezagutzen ditugun horretatik kanpo, Platon Aristoteles izango ziren lehenengo pentsalari gizon horrek, baina, kriston bariadadia dagoela, eta niri adibidez gustago jaten jakitzia, niri txoko gauzostan askotan erabiltzen dugula hitzak o termino kontzeptu batzuk kriston erreztasunakin, ez? Eta horrek asko zobeto pentsadoia dira, adibidez, zozen naturala dana esatia, niri horrek ja... Naturala bakarrik jogurra da. Bueno, eta segun, zuk esaz duzu egia ez dela existitzen, baina egia ostea existitzen da. Bai, egia ostea existitzen da, horren inguruan pila bat daki, ikusi dudala zuk elkarrezketa duzula baita irati zugia. Bai, existitzen da. Nik ez nahiz aditua hortan ez, baina ikusi dugun nola, adibidez ultraeskuinaren estrategia bat izan den gaur egun, kontsolidatuta dauden gauza batzuk ez ukatzeko nola baite, genero violentzia, aldaketa klimatikoa, inkluso transidentitatea bera, ez? Ez ukatzen dutela, peina transa izan daitekela, uste dutela, tipa transak gizonak dira pelukekin, tipo transak nola baite, nik ez dakit tipo transa nahi zen muga hortan nago, ira transaren muga hortan nago, nola baite, emakumeak garela hien motzarekin, da hori ez da hain erreza, da ez da komplexua da. Nik ezagutzen ditu emakume asko hien motzarekin. Eta emakumeak dira. Bai, badaude batzuk, baina guztiok ez. Batzuk nahiago dugu emakumeak ez izan. Hori mierda bat da. Ez da mierda bat dela emakume izatea, baina, dominazio harreman bat da emakume izatea, gizonekiko da, hori ezagutzen dugu. Mejor gauza bat, zein da zuretzat zehazki
zure amona. Amonagatik, sekulaztik amonagatik galdetu. Hau Kristinak esan dizu, ez da? Kristina musu bai. Ai, total, muxo ondo Kristina. Bai, nire amona, nik amonarekin egia da nahiko harreman berezia dudala. Bueno, azkenean zaintza lan asko egiten ditudalako eta oso ondo eramaten garelako, berarekin eramateko. Da nire amona, nire amona pertsona bat, bizi dituena 1928an jaio zen. Osea, uste primo de Rivera diktaduran dela. Osea, pasa ditu, Republika, frankismoa, gero, 78ko estafila hori, da horrela. Da, nire amona, azkenean da emakume bat, nik uste dut, nirekin duen harremanaren bitartez edo mundua beste leku batetik ezagutzera heldu dena. Hau, adibide tonto bat da, baina batik brotan esaten diot orain, amona, zu berriro jaioko azminake boiera, ez da? Da, benetan, baietz esaten dit, 95 urterekin, osea, puntazoa da, oso harreman berezia dugu, bai. Eta bebe, nire txikeria ditut amonari zer irakurtzen zenion. Amonari zer irakurtzen nion, Klaseko lanak. Klaseko lanak eta behin irakurtzen dizkion. Kontua da, klaro, emakume hauei formakuntza bukatu zaie. De hecho, bera broma bat egiten du monjek esan ziotela, beka bat emango ziotela magisterio ikasteko, eta bera broma egiten du, 80 urte pasa direla hortik eta oraindik zain dagoela bekaren. Bai, orduan, klaro, bai irakurtzen dizkion gehiago hasierako lanak, edo adibidez, egunkari batzutan idazten dut izan behin, eta horko artikuluak, baina ia heldu zen punto bat non nire lanak ulertzeko ez zukan kapital kulturalik. Eta orduan ezin dizkion irakurri. Baina irakurrezki izan dizkion adibidez Lucrecia Masonen poemak, edo Magda Piñeirorenak, hauek bordatibistak dira. Da, oso peina bajoa da, bai. Eta begira idazten duzue hemen kanpo hainbat aldizkarietan aurrian goienan, ez? Bai, hainbat ere ez, baina zerbait idazten dugu, Izarreko oso ondo idazten du adibidez. Entzun edauka, zu goienan. Bai, bueno, bostaztetik behin zuta detxu bat da, Baina, bai, eta gero hortik urten handie beste gauza batzuk. Adibidez, behin idatzinan zutabe bat monolito kolonialei buruz, eta gero hortik urten zan proiektu bat, urriak 12an itxeko ekitaldi dekolonial bat, eta bueno, politxa da idazten duzun zozetik urtetzea gero beste fruitu batzuk. Luza, zer da filosofiarekua gehien interesatu zaizuna edo atentzioa gehien deitu dizuna. Izan daiteke egoera bat edo kontzeptu simple bat. Filosofiatik? Ez da, gustatzen bat asko zela lotzen den filosofia eta literatura, bai, adibidez. Nahiz da hori karreran ez dugun asko. Ez. Eta zela alditxuzun ustartu bi korronte edo bi zientzia horrek, eta hortik atara liburu bat, literatura konsideratzen dana, baina con sus toques filosóficos, eta beste modu batera aldaben eragin gizartian. Ensaio izan barik. Ensaioa izan barik. Nezau, zu badakizu ondoan dudan tipau ondo gutara izan haren infernu batean bizidela. Donostiko infernuan izan zara kalean bizitzen zeratuk. Bueno, esen kalea, etxez, eraikin bat da, nahi duzu baten joango gara ikustera. Bai, benetan, impresionantea da infernua. Bai, hemendik 15 minutara dago oinez, lago zerbait. Bai. Infernuan ni momentuan naiz bizi hor, baina kide asko gelditzen dira bertan bizitzen. Eta infernuan nire ustez oso leku berezi bat da Donostian. Ze kontuan hartu behar da, Donostian hemen arazo bat egon zen, arazo bat dago etxe bizitzaren problematikarekin. Dela,
oso garesti daudela, inor ezin dela hemen bizi, espekulazio ikaragarri badago etxe bizitzarekin, eta orduan Donostia bere bizilagunak espulsatzen ari da nolabait, edo periferietara, edo loko herrietara, edo, eta orduan horren aurrean, boiera talde batek, orain dela 10 bat urteia, okupatu zuen infernua. Ni negoen hasierako okupazioan, ni beranduago sartu nintzen. Eta hasieran proiektu transmariboio bat zen. Vale, osea, de boiera marikot eta transa, bakarri, eta beste asko jota emakumeren bat, baina gizonik gabe bizitzeko apostu bat, osea, bakarri gure artean. Eta oso garai politak izan ziren niretzat. Gero zer gertatu zen, de repente, Frantzia estatuak fronterak itxi zituela. Eta frontera ixten ondorioz Donostia migrantez bete zen. Vale, migrante batzuk blokeatuta zeudenak. Onarte heldu zirenak bere bidaia, baina ezin izan zirenak, beste beraien helduleku edo desiratzen zuten leku horietara iritsi. Eta orduan, infernua hasi zen, jende horri alternatiba habitazional bat ematen. Eta orduan, jende migrante hasi zen etxe bizitza horietan sartzen, okupazioan, aliantza transmariboio antirrazista bat, eginez nola bai. Eta infernua gaur egun ere hori da. Eta Donostiako udaletxeak bota nahi ditu, prozesu hori oso aurreratuta dago. Claro, kontua da Donostiako udaletxea oso irresponsablea dela bere politikekin. Azteko ez dueletako regulatzen alkilerra, ez duelako regulatzen etxebizitza soziala. Ez da ere gauerako aterpetxeak. Osea, pila jende dago kalean lotan. Eta jende honek alternatiba bat egiten duela bere baitan, hauek ere kanporatu nahi ditu berriro. Orduan niretzako infernua Donostiaren aurreko resistentzia irudi bat da nola bait. Da, gainera ipatzeagatik, baina bertan justo asteburuan hori rabe bat egon zen bertan, bertako sektore oso txiki batek antolatua, eta polizia desalojatu zuen rabe hori. Eta de repente agertzen dabil periodiko guztietan. Zergaitik auzo hori kriminalizatu nahi dutelako. Erakutsi nahi dutelako konbibentziarekin arazoa dagoela auzo horretan. Eta auzo horretan ez dago arazorik. Arazoa dago asko jota poliziarekin joaten dela bertara, peña migrantea akosatzera, edo arazo bat dago Donostia osoan etxe bizitzarekin. Eta orduan infernua oso leku polita da. De hecho, Maider Arrairen bertso batzutan kantatzen zuen nola baite dela infernua dela Donostiko postalaren beste aldea, baina Donostiako hiria ez dela izango ipurtzulorik gabea. Hau da, infernuela Gasteizen eurekalero auzoa bezala. Bai. Eraikin bat, baina. Bai, klaro, hori da. Infernua eraikin bat da, Gasteizeko osoa da, proiektua dela, baina bai, antzeko similitude batzuk aurkituak dira. Ze musika entzuten duzu. Badakizu izan musikaria dela? Bai. Kristotza esan Kristina. Kristina! Kaikin! Bergarako musika bat da. Orduan, Bergarako gaztetxea karritzen alzara asano ezagutzen. Bai, bueno, nik jotzen dut musika bandan, hori darenak klarinete, saxofoia gai iruro eta piku gaztetxeko tabla guanaz bakabitzen. Baina hori jotzen dugu hilabetero kontzertu bat, eta gustatzen jat, nik klarinetia jotzen dut. Eta zuzen musika entzuten. Nik oso musika edo zer entzuten dut, baina gainera tipo rap feministatik, ala naskagi eman dezaketen matxiruloen musikara, gomolako intersekzioa bat. La furia eta guetatik, incluso Eminem bera ez dut rapatzeta bat. Osea, bai, naskagarria da, nik badakit baina, bai. Baina, adibidez, nijok esan zoztan endala 3 aste, edo lan bezose, nahi zebara junkotxean nerekin, bajatzeko dentanilla eta juteko entzuten Eminem a todo volumen. Bai. Polita da. Bai, matxirulo askeroso bat da, baina gero dago, como jolas bat de... ez como guri feminitate imposatu digute. Bai. Nola bai, ez dugu oso ondo funtzionatu hortan egia esan. Ez gara izan neskapan poxa, txukuna, eta beste zeke. Aizuko nahi zentratzen, letetan zabaten ikusten, eta izango egiaren ikusten. Baina, azukenean abestien letrak zer dira poemak. Musika kentzen diezu eta poemak dira. Eta
poema batek irakurketa asko izan ditzake. Egia da positiboagoak eta negatiboagoak. Baina poema irakurketa asko eduki ditzake poema batek. Zuk zer entzuten duzu bien? Euskal musika. Nirekai kristo problema bat. Bota. Eta da, lasai asko pasan aizokela 6, 7, 8 hilabete ez talde baten zuten, sino ez talde baten diska. Diska berdinari. Gaine, diskaren garaikoa edo, inkluso kaseta baino, nire hautzakoan kaseta bukatzen da. Ni diskakoa nahi, jendeak izaten duzte, zu eskribinekoa zera. Abe bakatu gaztea, baino. Diska gustatzen. Ni txikian entzenak ordenagailuak ipuria zuten etzean existitzen txikiaga ordenagailu portatila. Claro. Eta etxean diska, la típica torre diskekin eta biniloa enaizen horiek gabi urtzen. Nik uste dut ez duela diska bat ikutu 2015. Beti YouTube edo Spotify. Eta gainera Spotifyeko initzen dutu tus mix preferidos. Ni izan baino sarragoa naiz, teknologia kontuetan, eta orain dina izain pringa bat deskargatzen ditudala eta mobileko bateria tirentzen. Salto generacional. Bai, total, txikia baina nabaritzen da. Arria bai entzuten dut ikusi neban. Elkarrizketa pegago. Belarako da die horrek. Eta azkaiteko Azkaiterpelos bai. Unai, ezagutzen du, unai mosuan. Gandeko bat, zutia zuen zaletasunak. Ze gustatzen zaizu egitea. Nahizazu bota zeuk izar? Loitia... Zaletasun konsideratzen da. Bala. Betxupi bat joan jatia, irakurtzia, nire txakurrakin egotia, eta musika jotzea eta horrek jasen dut, orduan ja horrek no tenen grazia. Arazo bat du bere txakurrarekin eukera. Bai, erakutzeko dut argazko. Harreman toksiko bat, txakurra la tiene dominada. Nazapuritza. Nakano ezagun bat. Txakurra kasu bai. Nakano ezagun bat, harremana moztu du junda pikutara begabakarko. Eta txakurra bat zakan, etxe osoa puskatzen zuela eta koska eta kalean beti soltatu bali. Bai. Izarre txakurrak koska egiten dio da bera dago txakurrari. Ez nitan. Neriak ez dago apurtzen gauza, baina higiak daga, bai. Igual honen mendik bai urtengo jate bere beste hile. Bai, total. Eta zuri. Nik zaletasunetan, nire esan nahiko alperra nahi zuken. Osea, ni bihar lan egiten dut, munduak eskatzen didala. Bai, esan bai. Munduak eskatzen. Bai, total. Ez da zaletasunak, ezke badibidez, denbora librean zer egiten dudan pixkat hori kontatuta, normalean, enagoenean, lanean edo ikasketekin edo kontu horiekin, edo amonarekin egoten naiz, edo militantzia egiten, eta ez dela zaletasun bat, baina, denbora, bai, alduan egiten dudan hori. Eta, jo kontatuko dizut, boiotopak eta katolatzen gabiltza urten, oso polita izango dela, Euskal Herriko boierak artikulatzeko, gero aparte Donostiako Asamblea Transmariboioan gaude, eta horre baten egin behar dugu zerbait batera. Gainera, bueno,
homosexuala nahi. Eia. Eta bera, liaitu dugu. Kontuko dugu. Hau behar da, eta ez, bera homosexuala da, normaltasunez, agamaten du baina bat. Zuk ezagutzen Yes We Fuck dokumentala. Bidaliko dizut. Vale. Bidaliko dizut, porque oso polita da. Bai. Da, aniztasun funtzionaldun gorputzak eta sexua, sexualitatea, como kontu irlantzen dut. Guai! Beharrezkoa da. Bai. Gauza hori akumulatzen zake. Ez Bai. negatiba, goizuk eta ikasteko. Bai. Bai. Eta kolektiboagatik, badirudiela gorputz batzuk ez dutela sexualitaterik edo sexua praktikatzeko ez gaitasunik, ez eskubiderik, ez desirarik. Hor gainera gurutzaketa oso politak egiten dira, lodiok, ere, como bagaude leku muga horretan. Hau da, gure sexualizazioaren nahiko ukatua den, ez, espazio baten gaude, ez erakargarriak, ez desiragarriak, ez desiratzaileak, como leku guzti horiek, eta hortik aliantzazko egiten ditugu mugimendu kripekin, kapazitismoen arkako mugimenduekin. Galdera bai, ogoitu ditazu, egin behar nezu, baina astuta nuen, zer da logia izatea? Ona da? Zer da? Ba, zaila da. Nik uste dut lodia izatea bere baitan, ez dela ona ez txarra. Kontua da, lodia izatea sistema gordofogo baten, zaila dela. Bale, bere gauza honak ditu. Ze zentzutan bere gauza honak dituela nahi dituzan? Ba, adibidez, Nik lodia izateagatik, nire klaseko mutilek ez didatea akosatu sexualkin, nire klaseko neska guapak edo argalak akosatu dituzten bezala. Orduan, ona da? Ba, nahi zu desan, nik ez du nahi bagoso bat. Nahi dut zatzeko bat, guapa, Bokaldun baga egitea. Orduan, parte hori ona da. Gero parte txar asko daude, baina ez lodia izateagaitik, baizik eta sistemak lodien nola tratatzen dizkunegatik. Estereotipoan. Ba, eta ez bakarrik estereotipoak, arkitektura olako kontuak, hau da, gurpildun aurki baten egotea ona da edo txarra da. Hombre, ba, adibidez, unibertsitate publikoak daude. Unibertsitate publikoko komunak ez daude prest gurpildun aurki bat sartzeko. Denak ez. Denak ez. Oso zaila da, gelak ikaskela prest daude? Ez da ere, horregatik osan ditu esan txarra da gurpildun aurki baten egotea? Berez ez. Baina, klaro, arkitektura honen baitan, ba, mierda bat da. Klaro, loditasunarekin berdina da, txarra da lodia izatea? Ba ez, baina gero autobusera zoaz, eta ez aigu ipurdiak abitzen asientoetan. Eta orduan albokoa molestatzen duzu, eta orduan inkomoda zoaz, eta orduan lodia izatea da txarra, edo arkitektura bat dugu pentsatuta gorputz batzuk ontzat jartzen dituztenak, eta gorputz batzuk txartzat jartzen dituztenak. Ba, komplexutasun hortan mugitzen gara. Baina gu berez kontrako, aldarria egiten dugu, lodia izatea lomaz da. Bai. Iguala esan duzue, baina bukatzeko, ez zuen denbora, eduko zer klasea daukate, pekao. Kezkak zuek ere zuen mamuak izango dituzue normala den bezala, amets gaiztoak, lo egin ezinak, zentzuk izan ertezke kezka horiek. Zaila, bai, potentea, bai. Galdera bako bentsa ondia. Bai, de repente minutito bat hemen fuera de plano. Bai. Nire kezkak, a ber. Igual gizartearekin lotuta. Bai, eske bereziki horien dira, momentu honetan ez, deno du burua eta bihotzaren partea, edo ez dakit ez du nahi ñoño jarri nahi, baina Palestina. Adibidez, eta niri amurra ematen, kezketako bada, adibidez, 21. mendeko eskerraren impotentzia zentzu askotan. Sentitzea ez dugula indarrik gauza asko egiteko, zen noski gu denok gabiltzala mobilizatzen Palestinaren aurkako genozidio hau gelditzeko. Baina, klaro, ez dugu botererik, eta orduan, bitartean jentea egitzen da, bitartean kontu guztioi pasatzen dira, uste dut hori mamutako bat dela. Eta nik, pixkat bereko jau hau izanez, pero esango neban, justo datorrela bai azarako 30. greba,
kaskatzen dozta, etorkizun baten, ez bot jotzen instituzio pribo batera, aber zeinek zainduko estan. Ez bot eukitzen umiak, ez bauka lagunik, lagunak espero eukitzea, baina lagunak hartu da ber responsabilidade hori bai, ez dakit hor badago lan bat, pues que hori, fuera del pensamiento heterosexual, donde las mujeres juegan gratis todo el rato. Pentsa behar dela zela zaindu elkar, modu duin, eskuzabal, gratuito, ez dakizela ditxu. Publiko, lan baldintzekin. Bai. Ez que pertsonalki ondo gaude, orduan. Ez dago jende asko gaur egun, Gu sorte hori dakago ez. Total. Pertsonalki oso ondo gaude, eta zuak zoriontsuak zean. Tiras duro, Zerrakibugia, nik banaiz, eta horregatu badutzen. Nire goin justo nago irakurtzen liburu bat deitzen dela La promesa de la felicidad. Eta, ez dakit hori irakurritxa, zoriontxua konsiderabal nahi zen. Zeda beti zoriontxu helmuga batera heltzen nahi dozulako. Bueno, ez dakit izan gore bat. Bukatu duzu. Bai. Esan nahi nun justo hori helmuga gailo gutzea ez da zoriontasuna. Eta psikologok asko esaten dute. Nik edakit irakurtzen ari zabe psikologoa nolakoa da, edo zer paranoia edukuzuen, baina zoriontasuna oso zaila da hitzetan jartzen, baina bai konturatu behar duguna zoriontasuna dela orain eta egin dugun guztia baloratzea. Osea, jendea pentsatzen du zoriontasuna dela zebat lortu eta gero beste Beti atzetik. Eta hori, eta zoriontasuna hori da ezitua. Ezitua ondo dago baina nik ez badut baloratzen orain eta egindakoa zertarako behar denen beste. Baina hori batzutan igual nos han hecho creer zoriontasuna berdin exitoa, o zure ingurukoak pozik eukitzea bebaia, zueko beste karga bat, bestei pa hacerles feliz, nik inbiotago eta hau, eta lan nire bebai zoriontsu izango naiz. Baina zoriontsua eta momentu honetan zoriontsua zuen biok eta bezagaitelako azumarriko eskerrik asko. Mila etortzea. Da benetan, niko gora zitxetzut, asamblea transmariboi bat akabela Donostin, eta hortik kolaborazio bat urten bira bela. Egin moduko zela. Bizaleko niago musua eta gomba ikusten. Bai. Ala. Agur!